Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur asteazkena da, urriak 23 eta gaurko egunerako prestatuta dauzkagu Nafarroa Oinezeko ekitaldi ofizialeko irudiak, programazioa amaieran ikusi ahal izango dituzuenak. Baina gu momentuz eta beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak azalduko ditugu oraingo honetan. Alde batetik, 1915 urteko urriaren 23an, New Yorken 33.000 emakumek martxa egin zuten 5. etorbidetik emakumeen sufragioa aldarrikatuz. Eta bestetik, 1997an, Josep Tarradellas Generalitateko lehendakaria atzerrian Kataluniara itzuli zen. Iristean, jasokaki hemen nago iragarri zuen. Goazen orain aste hontako agenda errepasatzera. Ostiralera arte mundua hankaz gora jartzeko elkartasun 15 ospatzen ari dira Zabaldin. Ekintza desberdinak arratsaldeko 7:30 dira sarrera librearekin. Bestalde, igandera arte lesfen kultur jardunaldi lesbo feministak ari dira ospatzen ere. Sarrera librea izango dute ekintza desberdinek eta lekua eta ordua programan kontsultatu daitezke. Ostiralean, Antxoaingo antzokian ramper antzerkia egongo da ikusgai arratsaldeko 9:00 €6 sarrera ordainduta. Horretaz gain, ostiralean eta larunbatean Superazit taldeak Panda Power diskaren aurkezpena egingo du Iruñean eta Tafallan. Iruñean ostiralean izango da Subsuelon gaueko 10:00 sarrera librearekin eta larunbatean Tafallako Arkakusoen plazan arratsaldeko 8:00. Es un fraude bien montado, bien pensado. Es el hombre y su debilidad. La manzana tiene que probar. Es un juego, no jugamos todos, unos pocos son. Te lo enseñan, ahora lo deseas. Sus manzanas vas a necesitar. No hay felicidad, no, no, sin libertad. Falso bienestar, ellos te dan. No quiero comprar, no, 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 su necesidad. Voy a adorar su mundo material. Somos presos en sus jaulas, atrapados. Amar objetos llenos de cosas sin sentimiento. Quítame el disfraz para respirar. Quiero escapar.
libertad, falso bienestar, ellos te dan. No quiero comprar, no, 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 su necesidad. No voy a adorar su mundo material. No hay felicidad, no, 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 sin libertad, falso bienestar, ellos te dan. No quiero comprar, no, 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 su necesidad. Bukatzeko, larunbat eta igandean, Nafarroako mus txapelketaren finala jokatuko da Handia hotelean. Ordua kontsultatu daiteke eta sarrera librea izango da. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren azalarekin lehenik eta behin, Nafarroako gobernuak euskararen dekretuaren sententzia obeditu eta errekurrituko ez duela nabarmendu du egunkariak bere titular nagusian. Alboan, osasuna kasuko epaiketa 2008ko urtarrilean hasiko dela iragarri du. Argazki nagusian, Velázquez pintorearen zubiaren kuadro bat ageri da. 17. mendeko Iruñea ikuskatuz, gobernuak 126.000 eurorengatik erosi du kuadroa subasta batean. Beko albistetan, Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak bere koñata kokatu du bere gabinetean. Juan Cruz Zigudosa kontseilariaren hitzak ekarri dituzte azal nagusira. Bere departamentuaren sorreraz hitz egin du kontseilariak. Subiranotasunak konstituzio epaitegeri egindako desafia mantendu duela azaldu du ere egunkariak. Eta azkenik, Azkoienek, Funesek eta Martzillak itoizeko ura edango dutela azalarazi du komunikabideak. Diario de Noticiaseko azalararekin jarrituko dugu, 2010tik Iruñean 22 joko saloi eta apustu etxe ireki dituztela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Josefina Arregi klinikaren irudia ageri da, bere 25. urteurrenean. Beste albistetan, osasunaren makroepaiketa urtarrilaren 16ean hasiko dela argitu du Noticiasek. Juan Cruz Zigudosa Unibertsitate eta Berrikuntza kontseilariaren hitzak ekarri dituzte azal nagusira. Nafarroko Unibertsitate Publikoak humanitate eta biorekin zerikusia duten karreretan sendotu behar dela azaldu du kontseilariak. Gobernuak segurtasun juridikogatik euskararen sententzia ez duela errekurrituko iragarri du egunkariak. Eskuinaldeko albisteekin jarrituz, Nafarroen erdiek ozonoz kutsatutako airea arnasten duela plazaratu du medioak. Atzera eginezko kenkaria txibiteren soluzioa amatazun PFZ-arentzat. Kataluniako parlamentek independentziaren aldeko defentsa egitea adostu du ere. Bestalde, Westminsterrek Brexita larrialdi bidetik tramitatzea ukatu duela azaldu du egunkariak. Nafarroako txahal jatorri izenak mendela ordena bete duela argitu du ere. Eta azkenik, Frankoren exhumazioa nola izango den azaldu du egunkariak. Gara egunkariaren portadarekin orain, Junts per Kat, Eskerrak eta Kupek autodeterminazioen alde botoak batu dituztela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistetan, lakoaren arrekontuek gastu soziala murriztu eta infrastrukturei on egin diela salatu du Garak. Bestalde, genero ikuspegi faltarengatik EH Bilduk diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma erretiratzea eskatu du. Argazki nagusian, pentsiodunek egindako protestaren irudia ageri da, kalean jarrituko dutela plazaratu du egunkariak. Nafarroako gobernuak euskararen sententzia ez duela errekurrituko azaldu du egunkariak ere. Bestetik, Bilbon presoen aldeko manifestazioa urtarrilaren 11an egingo dela iragarri du komunikabideak. Eta azkenik, Westminsterrek Brexitaren legea limboan utzi duela azaldu du egunkariak.
Berria egunkariaren azalarekin jarraituz, Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuak 301 milioi euro gehiago dituela nabarmendu du Berriak bere titular nagusian. Alboan, emakumeen ligako jokalariak grebarako bidea daudela ohartarazi du egunkariak. Erreala eta Atletiken artean jokatutako partiduaren irudiarekin batera. Bestalde, Ekuadorreko Amazonian petrolioak eragindako hondameni buruzko erreportajea iragarri du Berriak. Beste albistetan, Katalunian autodeterminazio eskubidea berriro onesteko bidean dagoela azaldu du egunkariak. Maria Sirvent Kupeko diputatuari egindako elkarrizketaren berri eman du ere. Lindano zabortegiekin kolaboratzen ez duela egotzi die udalei Jaurlaritzak. UEUk bertsolaritza feminismotik birpentsateko liburua kaleratu duela azalarezi du Berriak ere. Eba Blanco Euskal Alkartasunako idazkari nagusi izendatuko dutela nabarmendu du ere. Eta azkenik, Putinek Erdogani Rojaban segurtasun eremu bat jartzea onartu diola azalarazi du Berriak. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu, esaren ezegonkortasuna egiaztagarria eta konponezina dela salatu du Ebroko Konfederazio Hidrografikoak, halaxe nabarmendu du komunikabideak bere azaleko titular nagusian. Bestalde, urtarrilean Osasunako futbol partiduen iruzurren epaiketa hasiko dela iragarri du ere. Eta azkenik, Mayorga Ramirezen helegitea ezeztatuz Eba Blanco Euskal Alkartasunako idazkari nagusi izendatu duela azpimarratu Irratiak bere webgunean. Has gaitezen Etxauriko albisteekin. Denak bateko batzorderako bokalen aukeraketa egin zen, abonatu iraunkorren artean zozketa eginez, eta jada 4 emakumeek osatzen dute batzordea. Bestalde, udaletxetik jakinarazi dute bake epaile eta haren ordezkoaren karguak hutsik daudela, eta kargu hauek betetzeko deialdia iragarri dute. Eskabideak udal bulegoetan aurkeztu behar dira azaroaren 7 baina lehen. Horretaz gain, asteburu honetan, Tramontana elkarteak grafiti tailerra eskainiko du arratsaldeko 4 aurrera frontoian. Tailerrean aerosol eta muralgintzaren hastapenak landuko dituzte gaztetxoek. Galarko zendeara pasako gara orain. Astelehenetik zendeako autobusetan zenbait aldaketa eman dira. Aldaketa hauek webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, azaroaren 9 egingo den Larreak bizirik gau krosean izen emateko epea zabalik da webgunean. 18 urtetik gorako edonork eman dezake izena 8 euro ordainduta. Helduen krosaz gain, aurrek ere lasterketa txikian parte hartu ahalko dute, egunean bertan izen emanda doainik. Lasterketak Olatzeko plazatik hasiko dira, 5:30 txikiena eta 6 helduena. Bukatzeko, larunbat honetan, Kosimoren Katiuskak liburuaren inguruko ilustrazio tailerra egongo da Espartzako kontzejuan 6 eta 10 urte bitarteko aurrei zuzendua. Eguesibarreko albisteekin jarraituko dugu orain. Larunbat honetan, Eguesibarko gazte eguna ospatuko da Olatzen, gazteen parte hartzearekin diseinatu eta antolatutako jardunaldiz betetako eguna. Egitaraua 11:30 hasiko da 11:00 batekin. Ondoren 12:00 txupinazoa izanen da, banperrez jarraitua. Ordu 2:30 bazkaria hasiko da eta bazkalostean mus, pinpon eta bingo txapelketak izanen dira eta akordiolari bat bazkalondoa alaitzen ibiliko da. Zumba eta elektrotxaranga ere egongo dira. Beranduago, afaria, kontzertuak eta DJak izanen dira goizeko 4 arte. Gainera, herriz-herriko autobus zerbitzua egonen da. Horretaz gain, igandean, haur programa ibiltariaren barne, Zirika Zirkusek Primus ikuskizuna eskainiko du Gorraizen doako sarrerarekin 3 urtetik gorako haurrentzat. Hurrengo astelehenean, bestalde, hitzaldia egongo da Sarrigurengo familiendako arreta zentroan kontsumo ohiturak aztertzeko. Hurrengo asteazkenean, bikotean komunikazioa errazteko tailerra hasiko da arratsaldeko 5 eta 4 Sarrigurenen. Komunikazioa eta bikote harremana hobetzeko klabeak ikasteko tailer praktikoa izanen da, eta tailerrak iraun bitartean haurtzaindegi zerbitzua eskainiko da. Bikotearen harremanetan lotura afektibo orekatua eta harmonikoa lortzeko gakoak azalduko dira 3 asteazkenetan. Bestalde, Halloween festa dela eta programa bat osatu dute ekintza desberdinekin.
Hurrengo asteartean hasiko da Bihurrikeria alasarea tailerrarekin Olazko ludotekan. Asteazkenean ipuin kontalaria egongo da Olazko liburutegian eta ostegunean urriaren 31an beldurraren festa handia ospatuko da. Urizpi Aizpak ikastetxean kale jira, mozorro lehiaketa, festa eta beldurraren pasabidearekin. Beldurraren pasabidea gurutzatu ahal izateko aste honetan eman behar da izena. Taldearen arduradunaren izena eta pertsona kopurua eman beharko dira. Taldeetan 6 pertsona egonen dira gutxienez eta 12 gehienez, eta talde bakoitzak 5 euro ordaindu beharko ditu. Gainera, aurten, berrikuntza bezala, zombi inbasioa eginen da azaroaren 2an Sarrigurengo herri zaharrean. 11 eta 30 urteko 80 gaztek parte hartu ahalko dute, eta izen emateak jadanik zabalek daude 5 euroko prezioan. Iruñeako berriekin bukatuko dugu. Marabillas gaztetxeko 22 kideak absolbitu ditu epaileak. Haien identifikazioa ez baitu nahikotzat ikusi. 2018ko abuztuaren 17an identifikatuak izan ziren 22 kideak. Poliziak eraikina hustu zuenean, eta epailearen esanetan horrek ezin du frogatu eraikinean modu iraunkorrean egon zirenik. Gaia aldatuz gaur Don Inorrez taldeak Dardara Ura lan diskografiko berria aurkeztuko du Arma Aretoan hiriarteko programazioaren barruan. Kontzertua 7:30 aurrera hasiko da Imanol Ubedaren gidaritzapean, eta sarrera librea izanen da. Bestalde, udalak Iruñean bizi diren ijitoei buruzko berariazko azterlana eginen duela jakinarazi du. Elkarbizitzarako plan estrategiko bat prestatze aldera. Helburua ijitoen egoeraren errealitatea ezagutzea eta jarraian elkarbizitzarako plan estrategiko bat prestatzea dira, non hori gauzatzeko beharrezkoak diren baliabideak eta langileak zehaztuko diren. Iruñako eskaintza kulturala eta jaialdiak hiriaren promozio turistikoaren produktuetan sartzeko deklarazio bat onartu dute ere udalean. Gainera, Iruñako alkateak Balzebu antzerki proiektua ezagutu du Blanca Marsillak aktorearen eskutik. Aktoreak antzerki sozial eta hezitzailea bultzatzen du, interesa duten gaiak jorratuz eta arte hau ikasleei eta babesgabeko kolektiboei gerturatuz. Balzebu proiektua 14 eta 18 urte bitarteko ikasleei zuzendua dago eta eskola jazarpenaren aurka jotzen du. Hausnarketa sustatu nahi du, baita egoera gogor hau jasaten dutenei aurre egiteko gako batzuk eskaini ere. Bukatzeko, Espainiako Onkologia Medikuko Sozietatea bere kongresua Iruñan ospatzen ari da. Atzo hasi eta ostiralera bitarte 253 hizlari eta 1400 parte hartzaile egonen dira. Gainera, honekin erlazionatuta karpa didaktiko bat jarri dute publiko orokorrarentzat. Zerua oso lainotsu edo estalita egongo da, euri txiki ertaina egingo du batez ere egunaren bigarren partean. Eki osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da, arratsaldean mendebal osagaira aldatuko da, bolada gogorrekin. Temperatura maximoetan aldaketarik ez. Ostegunean zerua oso lainotsu edo estalita agertuko da, arratsaldean eta gauean lainoak gutxitu egingo dira. Euria goizean atertzera egingo du, mendebal osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da eta arratsaldean ipar mendebala nagusituko da. Temperaturan aldaketarik ez.
Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik. Lehen programaren hasieran esan bezala, orain Nafarroa Oinezeko ekitaldi ofizialeko irudiekin utziko zaituztegu, bertan egindako performance, dantzak eta omenaldiarekin. Beraz, mila esker eta bihar arte.